ikuslearen arreta nahi dugun eszenako gunera bideratzeko, eszenako elementuak antolatzeko erari deritzo kompozizioa. Eszenako gune horri interes gune deituko diogu. Ez dugu ahaztu behar alere ikusentzunezkoei buruz ari garela, eta ikusentzunezkoetan irudiak mugitu egiten direla. Batzuetan, pertsonaiak dira mugitzen direnak kuadroaren barruan, Beste batzuetan bideokamera da mugitzen dena, dekoratuan zehar. Beste batzuetan, pertsonaiak eta bideokamera mugitzen dira aldi berean. Era horietan, hartutako irudietan komposizioa kontuan hartzekoa da, baina helburu jakin bat lortzeko. Alegia, ikusleari gure ikusentzunezkoa irakurterraz eta ulergarri egiteko. komposizio oron beti izaten da gune bat beste guneen gainetik nabarmentzen dena. Izan ere, irudia zeharkatzen duten lerroek, dela benetakoek, dela elementuek iradokiek, ikuslearen begiradan eragiten dute. Hori ez gain, koloreek, objektuen tamainak, haien kokapenak, egoerak eta horrelakoek ere, eragin zuzena izaten dute ikuslearen gani baina ikus ditzagun gauza hauek guztiak banan-banan eta poliki-poliki. Lerro bertikalek formaltasun eta altuera sentsazioa iradokitzen dute. Lerro horizontalek zabaltasuna eta egonkortasuna. Lerro kurbatuek koadroko elementuei dotoretasuna eta edertasuna erantzten diete. Lerro horizontalek eta vertikalek sortzen duten aspergarritasuna hausteko, lerro diagonalak baliabide onena dira. Objektuen eta pertsonaien tamainak modu berezian eragiten du. Tamaina handiagoari dramatikotasuna handiagoa dagokio. Koloren eragina psikologikoa da. Kolore beroek gure harreta kolore hotzek baino gehiago erakartzen dute. Gainera, objektuak gerturatzen eta handiagotzen dituztela ematen du aldiz, kolore hotzek objektuak urrundu eta txikiagotzen dituztela ematen du. Tonuak edo kuadroko tonu multzoak ere eragiten du irudiaren kompozizioan. Tonu argiko ondoak, tonu ilunekoak baino alaiagoak izaten dira. Azken hauek, alere dramatikoagoak dira. Gainera, elementu argiak ondo ilunen aurrean, ondo argien aurrean baino hobeto ikusten dira. Kuadroan, elementu bakoitzak duen kokapenak garatzen ari den ekintza dramatikoan duen garrantzia aspimarratzen du. Horrela bada, bideokameratik zenbat eta urrunago egon, orduan eta dramatikotasun handiagoa izaten da. Goian dagoen pertsonaiak, behean dagoenak baino dramatikotasun handiagoa dauka. Eta eskuinean dagoenak, ezkerrean dagoenak baino handiagoa planoaren konposizioak oinarrizko bi betekizun dauzka ikusentzunezkoetan. Batetik, plano bakoitzaren mamiak eta estiloak ikusentzunezkoa osatzen duten beste planoekin bat etorri behar du. Bestetik, konposizioak egokia izan behar du planoak irauten duen bitartean, aukeratu dugun plano mota edo zein delarik ere. Erenen legea deritzonarekin estuki lotuta dago kompozizioaren oinarrizko arauetako bat. Mundu osoan onartua dagoen lege horren arabera, pantalla erenetan banatu behar da, bai goitik behera, bai ezkerretik eskuinera. Horrela, pertsonaiek eta objektuek tentsio gogorra sortuko dute orekatu gabeko guneen artean, planoa, sakonera eta norabide sentsazioz aberastuz. Irudi baten konposizioa hobetu egin dezakegu islatzen duen muaren sakonera areagotuz. Horretarako, dekoratuaren elementu interesgarriren bat bideokameratik gertu jarriko dugu. Beste aukera bat da dekoratuak berak eskaintzen duen markoren batez baliatzea, leio batez, ate batez, auto bateko lehiatila batez. ezena bat grabatzerakoan makina bat gauzari jarri behartzaio harreta. Argistapenari, jantziei, jarraipenari. Kuadro bat egiterakoan ere badira hainbat xehetasun kontuan izan behar ditugunak. Ikus ditzagun. Pertsonak grabatzerakoan kontuan izan behar dugu haien burutik gora tarte oso txiki uzten badugu pertsonaiak zanpatua dagoenaren itxura erakutsiko duela. Aldiz, markoaren eta buruaren artean tarte oso handia uzten badugu, irudia desorekatua dagoela irudituko zaigu. Kontua da, markoaren eta buruaren arteko tartea doitzea oreka vertikal erakargarria lortu arte. Pertsonaiei egingo diegun planoa zenbat eta itxiagoa den orduan eta markoaren eta buruaren arteko tarteak txikiagoa izan behar du. Markoaren eta buruaren arteko tartea plano bakoitzaren eta eszenaren ezaugarria kontuan hartuta doitu behar da. Aurreko adibidean gertatutakoa gertadakiguke alboetako tarteak doitzerakoan pertsonaia aurrera begira koadroaren erdi erdian kokatzen badugu, pantalan orekaturik ikusiko dugu. Baina pertsonaiak koadroaren erdi erdian jarrita ezkerrera naiz eskuinera begiratzen badu, markoaren kontra jo behar duela irudituko zaigu. Hori ekiditeko, pertsonaia koadroaren lehen erenean kokatuko dugu, aurretik tarte handiagoa utziz. Plano motak ikusi ditugunean, esan dugu, gizakion gorputzaren atalak bere izten dituzten lerro horizontalak kontuan hartuz sailkatzen direla. Horrek, ordea, ez du esan nahi, pertsonaiak lerro horiei zehatz mehatz jarraikiz kuadratu behar ditugula, ez? Batzuetan, pertsonaiaren edo dekoratu zatiaren irudia adierazkorragoa izan da eskalako lerro horizontala baino goraxiago edo beheraxiago kuadratzen badugu. Dekoratu eder batek ikuslea nahaz dezake, pertsonaiek berek baino protagonismo handiagoa badauka. Balda norbait ostenduta ostoen atzean, liburu bat irakurtzen ari den pertsonaiari zun bat egin dezaiokegu, edo haren inguruan bideokamera mugitu eta azkenean pertsonaia altxarazi. Horrekin, kamera operadore trebeak garela erakutsiko dugu. Baina, kamera mugimendua egiteko pertsonaiaren altxatzea erabiltzen badugu, kamera operadore gisa trebetasuna erakusteaz gain, narrazioak ere beste hainbesteko trebetasuna erakutsiko du. Dugu. Ez dugu ahaztu behar, ikusentzunezkoetan narrazioa bat bateko ustekabekorik gabe aurkeztu behar dela, ahalik eta gardentasun haundien arekin. Zehaskan dagoen aur baten ikuspuntua erakutsi nahi badugu, ez dugu inolako zalantzarik izango. Bideokamera behean jarriko dugu losintxatzen ari zaion pertsonaia hartzeko egazti baten ikuspuntua hartu nahi badugu berriz, bideokamera goi goian jarriko dugu. Baina egoera arruntetan non kokatu bideokamera? Arau gisa, esan dezakegu, bideokamera pertsonaiaren begien altueran jarrita lortzen duguna dela arraldi naturala edo arrunta. Baina oro har pertsonaia nagusiaren bularraren altueran kokatzea da ohikoena. Posizio horretatik pertsonaiaren irudia apur bat nabarmenagoa lortuko dugu naturaltasunaren barruan.